Egun on guztioi, deitu zaituztegu, aste hau amaitzen dugulako berriz ere Euskararen aurkako urraketak ditugularik mahai gainean, ezta? Muturreko eskuinak, lehen Voxen eskutik, oraingo honetan Partido Popularraren eskutik berriz ere udal legearen aurka egin dute. Beraz, gutxiengo batek herri honetan urte luzez abilkatutako gehiengo soziologiko eta soziopolitikoen aurka egiten dute eta hartutako erabakiak bertan bera uzten dituzte tribunalek, eta iruditzen zaigu hori azken batean nazio gisa garen horri uko egiten diola eta hori ez dela onargarria. Herri honetan gehiengo soziologiko eta soziopolitiko batek euskara bultzatu eta indartu nahi du, eta badaki gainera herri honetan bizi eta lan egiten dugun emakume eta gizonen eskubide bat dela. Baina euskararekin gertatzen den bezala beste hainbat gauzekin ere gertatzen da, gure soberania egunero urratua eta bertan bera utzia delako. Baina esaten dut, gehiengo batzuk garela, gehiengo handi batzuk garela, adibidez euskararen inguruan, beste gauza bat, beste jauzi bat nahi duguna, eta horregatik uste dugu iritsi dela momentua gehiengo horiek ere artikulatzekoa. Eta bakoitzak dagoen tokitik, eta guk erakundeetatik eta baita kaletik ere gehiengo horiek artikulatu egin behar ditugula. Zentzu horretan Euskal Herria Bilduk ongi dakizuen bezala, Euskalgintzaren Kontseiluak azaroaren 4 deitutako manifestazioarekin bat egin du eta bertan egongo gara. Baina era berean, azaroaren 18an Euskal Herria Bilduk Bilboko kaleak bete nahi ditu. Nazio bat garela aldarrikatuz, hizkuntza bat dugula aldarrikatuz, herri honen gehiengoak errespetatu daitezela aldarrikatuz, gure burua era soberanoan antolatzeko eskubidea daukagula, eta hartzen ditugun erabaki horiek errespetatzeko garaia iritsi dela aldarrikatzeko.